Se piangi, amore, io piango con te perché sono parte di te. Ricorda sempre quel che tu fai sopra il mio volto, lo rivedrai. Luzea den lan honetan murgilduta, filma dokumentala ere badena, emakumeak protagonista. Esan genezake emakumeak hein batean pantalla handira atzeko lan hauetan eta aurrean ere nolabait pixka bat alduntzen ari gerala? Bueno, argi dago azken urteetan geroz eta zinegile emakume gehiago daudela eta ez bakarrik zinearen alorrean, beste alor askotan ere emakumearen presentzia geroz eta handiagoa da, hala behar zuelako bestalde, ez? Txikiegia izan delako orain arte. Niri gustatuko litzaidake pentsatzea jarraituko duen tendentzia bat dela, ikusi behar da benetan erakundeek, gizarteak tendentzia hori bultzatzen jarraitzen duten, eta espero dut moda bat bakarrik ez izatea, ezakit kanpainetan, hauteskunde kanpainetan erabiltzen den eslogan bat besterik ez izatea eta benetako aldaketa baten seinale izan dadila. Emakumeak dira protagonistak, zergatik? Zergatik, bueno, arrazoi asko daude emakumeak pelikula honen protagonistak izateko. Alde batetik ni emakumez betetako etxe batean hasi naiz, etxean naiz ama eta ni izan gara, orduan bazen emakume arteko giroa, nire amaren lagunak asko emakumeak ziren eta etxera etortzen ziren, eta zentzu batean nire filmetan ere hori asko agertzen da, nire esperientzia ere hortik datorrelako hein batean. Bestalde, pelikularen izenburuak ere badu proposamen moduko bat, edo badu provokazio moduko bat emakumeen gai honekin, baina ez da aldez aurretik agian modu axiomatiko batean erabaki nuen zerbait, intuiziotik egindako zerbait, eta gero egia da hori Virgilioren aipua berridatzi nuen momentu horretan proposatuz Eneidan Virgiliok armei eta gizonei kantatzen dien bezala, nik emakumei eta liburuei kantatuko diedala, eta oso kontestu zabalean ere bai, ez? Izan dezakelako feminismoaren alde bat, baina baita ere bada bakearen, kulturaren aldeko zerbait, ez? Eta berdintasunaren aldeko pelikula bat ere bada, ez bakarrik emakumeen alorrari dagokionez, ez? Eta zentzu horretan ere zentzu handia zekan protagonistak denak emakumeak izatea, baina hori nioen alde batetik badu provokazioaren zerbait, baina badu ere intuiziotik egindako zerbaiten zentzua, ez? Aldarrikapena ere badu literatura eta letrai helduaz, zer da transmititzen duzuna edo ze helburu izan duzu? Bueno, askotan esaten dut sinisten dudala eta pelikulak ere tesi moduan ere hori proposatzen duela, kulturak nolabait askeago egingo gaituela edo egin gaitzakeela, ez? Eta guk geuk norbanako bezala egin behar dugula ahalegina kultura, literatura, zinea horren alde egin dezan, ez? Eta nik ere zinegile bezala sentitzen dut nahi dudala, ez? Nire pelikulak eta nire lanek horretarako balio izatea. Edozein irudikatzen duzu ikusle bezala? Bai, edozein irudikatzen dut ikusle bezala, denentzako pelikula bat da, nire arduretako bat etengabe bazen pedanterian erortzea edo elitismoan eta saiakera etengabe izan da, naiz eta gai pixkat potolo batez hitz egiten aritu, naiz eta literaturaz aritu, beti xumetasunetik hitz egitea, pelikulak
kapa ezberdinak izan ditzan ere saiatu naiz, literaturan aditua den norbaitek zenbait gauza harrapa ditzan eta berarentzako ere gauza interesgarriak egon daitezen, baina baita ere literaturaren alorretik kanpo dagoen edo zeinek ere gauzak ezakit topa ditzan, batez ere pelikula irakurketaz gozatzera eta bizitzaz gozatzera gonbidapen bat da. Irakurtzera gonbidapen bat ere bai, baina ez du zertan hori oso gauzak espezializatuak irakurtzeko gonbita izan, ez? Eta batez ere pelikulak badu umore asko, horretan saiatu naiz, eta hain justu denek gozatu ahal izateko, ez? Irakurtzen ez duen gizarte bat bideragarria litzateke? Existitu da, ez? Irakurtzen ez duen gizarte bat, eta kontua ez da posiblea den, baizik eta nahi ote dugun gizarte hori, ez? Eta baita ere, pelikulan ere ni saiatu naiz liburua beraren laudorio bat ez egiten, ez? Ideia ez da liburuak objektu bezala ez dakit ze balio duela, balio oso handia duela, baizik eta proposamena hausnarketarako moduak bilatu behar ditugula, ez? Eta garai batean literatura ahozkoa zen, eta agian topatuko bagenu modu bat liburua beste zerbaitekin ordezkatzeko, baina denentzako zerbait izango litzakeen hori, ez? Eta benetan gauzetan sakontzeko modu bat, idatzizko testua ez dena, horrek ere balio lezake, ez? Baina niretzako batez ere garrantzitsuena da, denentzako eskuragarri egotea artea, literatura, jakituria, ez? Denek sarbide bat topa dezatela horrera, eta berdintasunerako bide bat izan dadila, ez? Liburua izan horretarako bidea edo beste zeozer. Bukatze aldera, zeinen garrantzitsua halako ekoizpenak egiten segitu ahal izateko, aitortza, sariak izan dira, zer nola sentitu edo nola bizi izan duzu pixka bat hemengo pantailetako estreinu aurreko garai hau? Nire lehenengo film luzea da, orduan pelikula bukatu eta estreinaldiak gerturatzen ari zirenean urduritasun handiarekin bizi izan nuen, eta baita ere kuriosidadez, ez nekielako ondo zenolako bidea egingo zuen eta zenolako esperientzia izango zen. Asko disfrutatzen dut, ez bakarrik lan honekin, besteekin ere bai publikoarekin egoten, ez? Eta solasaldiak asko gustatzen zaizkit, eta asko gustatu zait orain arte jaialdietan egin dudan ibilbide horretan, asko gustatu zait publikoarekin hartu eman hori, ez? Eta bestalde noski sariak eta jaialdi garrantzitsuetara joatea ere beti eskertzekoa da, legitimazio hori askotan behar duzu gero hurrengo proiektuak altxatzeko, ez da helburu nagusia, baina beti da laguntzen duen zerbait, eta uste dut aretoetan egiten ari garen estreinaldi honetan ere lagunduko duela, ez? Beraz, esker horrez, pentsatzen dut garai honetan, eta espera dezagun pelikulak ere bidea egiten jarrai dezala. Zentzu horretan irakurri dugu baita Maria Lortza zigilua ere ote duen, filma honek gehiago ere etortzeko laburmetraien mundua aurreneko luzea, aurrera begira nola ikusten du Maria Lorzak bere burua? Espero dut nire burua berrasmatzea askotan, eta Maria Lorza zigilua alako zerbait baldin badago suntsitzea eta berri bat sortzea. Azken finean sorkuntza ere hortik doan zerbait da, ez? Baina bestalde beti gehien espero dudana da sortzen jarraitzeko aukera izatea, ez? Izan luzemetraiak, izan film laburrak, edo izan etor daitezkeen formatu berriak, zergatik ez. Eta bai, espero dut, nire ideiak azaltzeko eta irudietan erakusteko aukera hori ukitzen jarraitzea. Eta bukatzeko orain benetan, zinema aretoko atea zeharkatzen duen horri, zein garrantzitsua den, bestela etxean hain eskura edukitzea ez, askotan hautatu ez dugun hori ere ikusteko, zinema aretoko atea gurutzatzen duen ikusle horri, zein mezu edo zer esango zenioke filma ikusten hasi aurretik? Nik ez sekula ezer esaten pelikula ikusten hasi aurretik, ez zaidalako gustatzen sorpresa hori haustea, baina gonbidatuko nuke ikusle potentzial hori
aretora sartzera, parre egitera, agian unkituta sentitzera momentu batzuetan, eta esango nioke bere zai dagoela pelikula. Ecco mia madre, ecco mia sorella ed ecco una che mi assomiglia. Ecco la casa di mia madre, la letteratura vi è entrata e la casa era occupata finché... Yo estoy bien, pero la mamá se ha quedado con un dedo torcido, che è il dedo che si pillò en la estanteria. Allora mi sono chiesta, possono i libri uccidere oppure ci aiutano a vivere? E per rispondere a questa domanda mi sono recata dalle amiche di mia madre. Un día la poesía te cae como un manto, y es un manto de corte, te protege como un manto de corte. En mis incursiones por la provincia, pues yo prestaba libros y luego quedábamos para hacer el comentario de texto. Nos desprendimos del papel. Del pasado. Y del pasado. Hay mucho de esto. Questo film parla di api, di incendi, di sigaraglie, di aviatrici, di cavalle, di donne e di libri.